Nondik sortu da liburu, ze nola pentsatu nuen liburu hau egitea. Jose Azunonirekin kafe bat hartzen, galdetu nion, Jose, zein daude orain, zein lehen erreferente izan zirenak, orain askotan zein daude. Bueno, asko izango dira, baina berari hiru etorri zitzaizkion gogora. Txillategi, nahiz eta zerbait landuta egon, handikan lantzeko zegoela. Eusebio Osa, gare baten, nahiko, erreferente izan zena, ikastola munduan, eta ahaztuta zegoena. Eta bestea, Emilio López Adar. Ordena ez dakit, baina hiru horiek aipatu zizkidan. Oda, horti sortu zitzean, hirurak egiteko gogoa, nolabait akuilu izan zen Jose Azunoni. Hasi nintzen, nire ustez, ez ezagunena zen, nire ustez nintzen, Eusebio Osa zen ez ezagunena, gero Emilio eta gero Txillategi, azkena Txillategi egin ezagunagoa edo delako. Eusebio Osa adibidez erabat askota dago eta bi hitz egin nahi dituzke, nahiz eta hemen oso labur eta denbora gutxi izan. Eusebio Osa, bai Eusebio Osa, bai Emilio eta bai Txillategi, frankismoak asko markatu zituen, eta hirurak ere, nolabait borroka soziala eta borroka nazionala. Bi borroka horiek izan dira importantenak. Frankismo ondotik, azken 40 urtean, eta orain ere, nik uste jarraitzen dutela izaten, Katalunian ikusten da ez. Sekulako zatiketa dago momentu honetan independentisten artean, baina ardatzak dira ezkerra, eskuin, erdikoak, zentroak, eta jarraitzen dutela borroka nazionalak eta borroka sozialak, nahiz eta feminismoa eta beste ekologia eta beste borroka batzuk ere horregon, hiltzarri izaten. Orduan, Eusebio Osak adibidez, Eusebio Osa lehendabizi, 71 Juan Otailugarrena Erroman aita santu zela, apaiztu zen, 71. Bergarako semea zen, auzo bateko, Bergarako Elorregi auzokoa. Eta 71 apaiztu zen. Txillategi 72an Beloken egin zen etaren lehendabiziko biltzarrean, persona referente bat izan zen, importante izan zen. Bere oinarri ideologikoak eta EAJ-tik bereixi eta markatzeko orduan. Eta Emilio gazteagoa, momentu hartan oso gaztea, gaztetasunaren lorean, hasi zen, hortxe 73 hasi zen lehendabiziko pausoak ematen eta sortu berrian. Eta Eusebio Osak 71 batean apaiztu, 78an, Oñatiko Agustin Larretan ibiltzen da, enaiz luzatuko. 78an Gasteizera egin zuen. Eta Gasteizen berehala hasi eta laizter ikastolan hasi zen euskara ematen, eta 71an bota egin zuten ikastolatik. Zergatik? Ez gara, xehetasuntan hasiko, marxista zelako. Marxista. Behar esaten du Eusebio Osak 71an marxismoari buruz ezer etzekiela edo ezer gutxi zekiela, oso gutxi zekiela. Baina bota egin zutela eta ikasten hasi zen, marxismoa ikasi behar dut, ze horreak ikutan dute marxista naizelako, edo marxista omen naizelako. Orduan, ikasten hasi zen. Eta 74an ez militante, txartelarena oso, Emilio esaten du, inoiz duela etako txartelik izan ez. Eta horreken igual txartela ez zeukan militante ez, baina kolaboratzaile bezala OIC edo Operación de la Izquierda Comunista, euskeraz OIC. Eta 78tik eta 19 kolaboratu zuen.
oitzerekin. Komunistak, marxista-leninista, esan da marxista-leninista, hori gaur honen, idein bat, kasi idein bat. Garai, marxismo-leninismoaren zan Eusebio Sarena, pixka bat ezatzen Euskal Herriera egokitua. Pixka bat eredu, beraentzat ideala zan martxoaren iruan, 76ko, Gasteizko, 76ko, hor dago, argazkia, irudia liburuaren ez, 76ko martxoaren iruko borroka horietan sortu ziren antolakuntzak, bazarrak lantegietan, gero koordinazioa, liderrak bai, baina liderrak batzarrak aukeratuak, eta batzarrari kontuak ematen dizkiotenak. Eta gero lider popular horiek, asambleri horiek hankarrekin elkartu, eta horako hori pixka bat berazukan bidean bezala. Alderdiak eta sindikatuak sortu baino lehen. Alderdiak eta sindikatuak azkenean hori ezabatu mugimendu hori zuntxitu baino lehen. 76. Eta orduan inguru, Movimiento Comunista de Euskadi, MNC, sortu zen, Movimiento Comunista sartu zenean, OIC, atera itzen. Eta 80ko hamarkadan Eusebio Sartuntzan, euskara ematen zuen morfosintazia eta dialektologia ematen zuen Gasteizko irakasle eskolan, eta joan zen, 83an, mila behatzen dela 83an, joan zen Mosku eta Leningrad, artean Leningrado zen, 83an, 83an arrazia, desegin baino lehen, San Petersburgo, Leningrado zen. Joan zen bidaia antolatuan. Bidaia antolatuan joan zen. Eusebio Sartuntzan, 78ko maiatza bezalako iraultza porrot eginak, frakasatuak, baino, hobea ziren porrot egin zutenak, Rusiakoa, eta Kubakoa adibidezko eredu ikusten zuen, Kubako Castroren iraultza. Orduan, izan zen Estatu Batuetan 96an eta 91an, ez zitzaigun gustatu, gehiago gustatu Mosku eta Leningrado. Hori izan behar da. Eta horrekin, gero hau zen duzet, 80ko hamarkadan, batez ere euskara lantzera, dialektologia, euskara ematen zuen, eta euskara da bidea berri izan zuen. Txiarrei buruz ez dut izango, esan nagoa da. Emilio hori nagoetorkiz. Hiru zati ditu liburu honek. Eta lehenengo zatia da, bere memoria politikoak. Memoria politiko horietan, sarrera kontatzen du, nola, sarrera ez da hola oso, aipatzen ditu garrantzia izan zuten Xavier Imaz, Angel Urez Berueta, Barrutia anaiak, eta baina ez du ematen, hola, aita bateko indartsu bat izan zuenik etara bideratu zuena, Grundig gero ezagutu zuen, gero izan zuen harremana Grundirekin, horrezan, nire informazioa niola zen. Eta orduan, bera esaten dugu gero, bigarren zatiera, hori, baina zatiak pixka zanto egitea libera hori bada. Bigarren zatean esaten dugu, imperatibo etiko bat, batetik sartu zela eta ez da frankismoa, Euskal Herria imperatua, nazionalki eta sozialki, eta orduan, zitzaion etak
zapalkuntza bikoitz horri ematen ziola erantzuna, eta horrela hurbildu zen, horrela sartu zen, eta gero beste batzu sartu zituen bera, eta esaten dute gaina, niko proselitismoa egiteko indar desiten zuela. Batez ere eta sartu zen, batez ere eta engaiatu zen, implikatu zen, 77an, bosgarren batzarraren bigarren zatian. Lehenengo zatian juna izan zuten Venezian iritsi, gaztelura, eta bigarrengoan Getarian egindakoan biltzar txipiko kide izendatu zuten. Orduan, urtetariz, medikuntza Valladoliden hasitako medikuntza utzi, eta burubelarri sartu zen etaren proselitismoa, eta zabaltzeko lanean. Urte bete egin zuen hegoaldean eta 6 hilabete egin zituen iparraldean. Esan behar da, azpimarratu behar da, ohargarria da, iparraldean hego eta iparra batzeko estrategia landu zutela. Taktika ezberdina, baina estrategia bateratu da. Orduan, 78an, ja Palmines, Etxebarrieta, Merito Manzanaz, ja benetan etaren borroka armatuak hasi zenean, eta frankismoaren jarraitu zuen, frankismoak beti jarraitu zuen borroka armatuak. Hori hasi zenean, hori goritu zenean, ordurak espaitzenean, eta hori posizionean polizia gaten izbiola parrandera, eta gero Bruselara egin zuen 78ko udazkenean. Han, esaten du berak, Ludwig eta Madariak, bi egin dela aita santu, eta santu daiko. Orduan, Ludwig egin uste desente, gari hartan desente eragin ziola, eta referente importante bat izan zela. 70an gatazka aldizkari bat zuten, eta nolabait korronte bat zuten, eta korronte horretan 3 puntu bezala zeuskaten ez, beren asmoak, bere 3 xein. Komunista euskaldunak batu, komunismo antidogmatikoa hori bai. Marx, Engels eta Maorekin, Proudhon, Bakunin, Kropotkin, eta Klumbigen eragina ere horra. Horrekin batera, bigarren xedea zuten Euskal Askapenerako Fronte Nazionala, Frente de Liberaciones, Fronte Nazionala sortzeko proposamena, ipar eta hegoa batzeko. Eta euskararen garantzia, hizkuntza nazional gisa. Eta hirugarren xedea zen Fronte Anti-Oligarkikoak sortzea Espainiako estatuan autodeterminazio eskubidea onartzen zuten indarrekin. Gero Burgosko prozesua eta bosgarrena eta zigarrena eta bosgarrenean geratu zian eta kritika gorra izan zituzten, baina bost sinatzaileek egin zuten eta bosgarrenaren alde eta zigarrena gero LKI, Trosko edo horrela jozuten horien aurka zan. Burgosko prozesuan espetxan zedenek hauen kontra zen dituten hasiera baten, eta horra ontzien gora berako apixan zantu dianikula. Noiz egin zuen alde, noiz zergatik egin zuen etatik alde. 1974an, borroka armatua garaiatan ez zegoen auzitan, borroka armatua beharrezkoa zen frankismoaren kontra. Baina, medioketa nahi zuten herri armada iraultzailea, ez talde txiki autoritario bat, eroiak eta nolabait masak baztertua baizik, eta herriaren atxikimendua, herriaren babesa, herriaren sostengua izango zuen herri armada iraultzailea. Horrek eraman zuen, lai izan zago, eraman zuen edo Ingilizen bera sortzen, laia inguruan sortzen, beste bat, laia. Ez zuen arazorik izan erakundetik ateratzeko.
garai hartan. 1974an ez zuen arazorik izan. Beste batzuk igual, joi ez batek adibidez, arazoa izan zituen. Ezberdina da, 2006an, 1974an Emiliok ez zuen arazorik izan eta usteko. Gero, ja zizenean transizioa zen. Laia ez era egin zuen, Espainiako konstituzioari ez ematearen aldeko zen. Iruditzen zitzaion KAS koordinakundeak atera zuen famatuak zituen bere puntu horiek eta Emilioren korrontearen arabera hori Euskal Burgesiak beregan zezakeen eta horrekin entzegoen etzen hori horrek ez zeraman autogestio eta beste beraien ideala ziren Euskal Irautza libertariora horrek ez zeraman. Hori da lehen zatia, pixeta harrapatzen dut hasik eta bakarrak eratzen den arte, gero eta bost inguruan ez. Hor, azkenengo zatian aipatzen dira komando autonomoekin da izandako harremanak, harreman intelektualak, ideologikoak, eta batez ere mintzatzen hori. Bigarren partean, hori pixka memoria dut, bigarren partean da irautzaren eta bortxaren arteko harremana. Noiz da irautzaile bat entzat zilegi borroka armatua eta noiz ez da. Labur izan da, eta gero faseak ez, eta faseak izan ditu oso desberdinak, eta fase batean gauza onargarriak zirenak urrengo fasean zalantzazkoa ziren eta urrengoan ez ziren onargarriak. Zeren arabera hori, helburuak ondo hautatzen altzituen eta gero pixkat zeratik aurrera, garota guzti aurrera, analizian zentratu da Emilio. Eta ze helburu izan ditu, ze xede ez da, zeren kontra, egorazioen kontra, ez dut kaza. Hor, zenbateraino atxiki du herriaren sustengua, zenbateraino lortu du herriaren arriba, hor zentratu da, eta horrekin uste proeli jarraitzen duela Emilio pixka gai horrek. Azkenean nola, bigarren zati hau bukatzeko, noiz da zilegi zilegi da borroka armatua, zanpatua dagoena eskuila du, zanpaketa hori aurre egiteko armaz. Zanpatzaileak arma izan ditu, eta hori, baina ototzean estrategia bat egin, eta hauek behar dute, horiek eta hauek eta bat, horiek etxaiak, eta horiek horak egitzea hori ja ez, hemen ezin dut nabartu, baina esan daiteke pixka bat horre, Kami eta Sartreren artean, Kamiren aldera gehiago jotzen duela, nabarmenekin, eta nabarmenekin pixka bat horre, ez bigarren zatien. Gero, analizia asko egiten duen zeak bai bez, gobernuak Algeren, Espainiako gobernuak etarekin Algeren izan dako negoziazioak. Gero, hori lauta behatzean, gero Lizarra Garaziko garaian, lauta bazortzean. Gero, hori elkarrizketa zinean da, gure analizis xeak eta analizikoak ez, bera ustez, hemen Espainiako gobernuak hau inberkorbeta eta hau inberkorbeta, bere ikuspegia, ikuspegi arrazoitua. Azkenengo partean, esan zagunean, atal heterogeneoera nolabait zehala eta hor, esan zagun, Euskal Irautzarako idea eman eta hartu daitezkela, har daitezkela bintzat, gauza asko dago, eta bigarren atalean adibidez, nazioa eta estatuaren atalean, duela 40 urte pasa esan zuen, Euskal Burgesiak ez zeukala Euskal Estatua sortzeko grinarik. Autonomi estatu batekin nahikoa zuela. Eta denak arrazoiera bateko hori asmatu zuen, izan zen profeta oso ona, eta guain hori oso argi dago. Baina dela 40 urte zen oso argi. Esaten zen,
autonomia estatutua pauso bat da, ez dakit independentzia esaten zen baino bintzat, pauso bat da. Guain, gero beste pauso bat emateko eta berrogeita paseiet horian autonomia estatutua bete gabe da, eta hori, ez dela 44 urte, ez dakit zenbat urte, ikuste hain argi, ez da hain argi baina oso argi baina orduan ez. Eta hori, Emilio gozo bat ikusten. Eta adierazizun. Egia da, bera Bruselan egon zan, Europako giroa ezagutzen zuen, Europako demokrazia, hemen hondikan esan dezagun frankismo artean Espainian, Europa idealizatu egiten zen, berak etzuen idealizatzen. Orduan, bera esan zuen azkenean Espainiako Europako demokraziak zirela gutxiengo batek gehiengo bat ustiatzeko edo zapaltzeko edo bide honek. Hasiera batean alde nazionaletik eta euskeratik eta etak esaten du pentsatzen zuela iraultzarako borrokak elkartuko zituela. Bertako euskaldunak eta etorkinak eta nolabait iraultzak denentzat ona izango zen, bai euskaldunentzat eta bai ona etorritako imigrante etorkin edo orduan horiek borrokak elkartuko zituen eta borroka horretan euskara ere hor izango zen nolabait integraziorako bide bat eta esperantza zeukan eta kasi bat etorkinek euskara ikasiko zutela. Gero euskara ez. Hasieran lehenengo 10 urtean edo lehenengo kasi eta marrarte egon da alako bultzada bat edo kasi 2000 arte esan zen, gero hartzen da ez. Bultzada bat egon da euskara ikasiko taula eta hor bizkite garbi dago administrazio autonomikoak ez duela apostu gorra egin euskara aldekoa eta gertatu dena eta hor porrot egin da. Hasiera batean, horrek aurrera egin zezakela, baina ez du aurrera egin. Beste gauza asko dago, bezala honetan, bukatuko dut esanez, nolabait, eta gero Emilio egingo gehiotitza. Bere, planteamendu ideala bere entza da, nolabait, municipalismo, uste bero berak esango dugu. Bintzat, municipalismo libertario bat, alegia, auzoko batzarretan, gero auzoko batzarretan, udalerriko koordinazio bat, udalerrien arteko koordinazio bat, hori izan dut ideala ez. Eta hor, Murray Bookchin eta beste batzuk eta aipatzen ditut, eta hori ez egiten ditut. Idea asko dago, nik uste, guretzat memoria historikoa, literarikoa, erreferente hauena, ez dakit esan ditut Soriosa, Emilio Txiarregi, hauena, ez patina du transmititzen, hau da, suizidio kolektibo bat, nolabait, nik uste zaitu bat gula hori transmititzen, eta transmititu beharreko elementu bat, momentik zik hau, orduan, nik nahi diot, pare bat galdera bakarrikan, batetik liburua zairitu zaio, alde honak, alde txarrak pila izango ditu, alde honen bat eratzen dio, eta gero pandemia gara honetan eta iraultzarako giro ikusten duen, nola ikusten duen gaur eguneko panorama pandemiko nola baloratzen duen. Liburua eta pandemia gara honetan iraultza, bi galdera. Bueno, hasteko bi galdera, baina ez zaute egoki liburari buruz olako kritika literario edo edukinari buruzko olako kritika egitea zaite egoki bat ere. Hori, bai gomendatzen dut eta liburuaren irakurtzea. Uste baitut eta Pakok lan ona egin duela eta baliatu nahi dut guk ematen didan parada eskerrak emateko.
lehen Pakori lan asko egin du, egia da gaia olako marka libertarioekin eta olako gauzekin ez dela bere oizko eremua eta alta asko irakorri du, galdera asko egin dit ere gauzak eta ingurunea hobeki ezagutzeko eta adal dudan neurrian laguntzak eman dizkiot horra gauzak eta kokatzeko, baina liburuarena da, harek ateratzen ditu konklusioak irakurri behar da eta horren gainean egin behar da, kritika, baina zekin ez, nik ez. Nire testuak hor dira barrenean, hori ikusi da. Gero bestante batetik, liburuan badira problemak, eta Euskal borroka da borroka armatu bat, oso gorra, oso doltzua, batzutan oso krudela, bai egin dugunaren gatik, eta bai egin digutenaren gatik. Eta badira tarte delikatuak. Eta kasu horietan eta norbait mintzeko edo ez da baina badelarik eta Pakok jendetasuna izan duela holako gauzak kudeatzeko. Eta nik jendetasun hori eskertzen diot ere. Hasian eskertu behar dut ere Jose Azurmendi. Eta Pakok esan du Josek eman diola ideia horren idazteko. Eta niretzako hori handi izan da, hori da benetan zen nahi duzu, ez gara dibizio berean, pentsalarien eremuan, Jose Azurmendi bezalako bat, informazioarekin, irakaslea eta dudan gaitasunarekin eta nini hau, nik bai ikerketak egin ditut, bai eta ikasketak, baina ez filosofian, ez eta horako maietan, Josek egindako hori bai eskertu, behar diot, eskertzen diot, behar bada publikoki, argi izan dadila, bera izan baita, holako pentsalari euskaldun eta independentearen eta eredu benetan ikusgarria. Eta hor, gauza importante izan da testigantza bat ustea. Bueno, bai, nik eta posik izango nintzake Euskal Herriari buruz izan ditudan ikerketan zerbait balio bada jendearentzat gertatu duena ulertzeko oso posik nintzake. Eta batez ere testigantza balitz egoki Euskal borroka armatua behar bezala kokatzeko. Zeren gaur egunean bada honi buruzko pentsaera ahula bai filosofia eta politika eta historia aldetik. Nola indarkeria diote orain, violentzia erabiltzea askatasunaren dako edo politikaren dako gaizki dela, beti gaizki. Bakarrik eta violentzien ikusten da, gorpuz fizikoan egiten duen kaltea eta violentzien gorpuz fizikoetan egindako kaltea ezin daiteke haize irentzi, oso goza horra da, jendea ahila zauritua, utzia, familia, oso goza horra gira, eta ez bakarrik hori aurkezten digute. Baina edozein borrokaren edukia neurtu beharko bagenu bakarrik bi bandoetan izandako mina neurtuz, ez genuki inoiz historia ulertuko. Historia ez da hori. Jendeak hautatzen duenean, holako bidea, kalte fizikoak sortuko dituena edo jasanaratziko, edo harekeri jasen dituena. Jendeak baitu bere motivazioneak eta hain zuzen, munduko historian, askatasunaren alde altzatu direnak, oratuak dira. Bide oro barriak altzu dute. Humanitatearen askatasunaren dako eta nik uste oso hausagia dela. Nire garaiko eta geroko euskaldunek borroka armatua hautatu dutenek bere burua kokatu dutela askatasun nazionala eta askatasun sozialaren aldeko bidean. Bide oro agarri da. Heroismo bat badaur barnean, askatasunaren aldeko eta nire memoriak nunbait laguntze ematen dio jendeari ulertzeko nola izan den borroka hori. Eta lehen eta Karzarroaz lakin hitz egiten batu diot, luz egiten ez duten dena, nola dantzan atzeak aurreari erakusten diona. Ez nahi zigur guztiz egia denik, baina zer pentsatzen duan irautza garaia haietan, hori nik eta atzea ipatzen dut. Eta orain eta aurrean ari diren eta gazte askoaren gano aurkitu dut,
oso errezepzio ona. Parada eman didate azken urteotan gazte batzuek, gaztetxetan ibiltzen direnek, herrikarra bertzaletan, eta haiekin mintatzeko gauza anitz erakutsi diateren marzen azkenea eta lanak ere zera komuna herrikoien eta nekazari komuna errutxako mirren eta buruzle. Nik ere izagutzen dituen eta lanak eta gauzak deskubritu dizkidate. Ez dakitze gertatuko den, ez daukat ideiarik. Oso gaizki agote zeren klase langilea desegin egin da, zanpatuen kontzientzia, klase kontzientzia ez dakit nun dagoen, baina bestaldetik eta zera burgesiak, boteretzuek, estatuek, klase borrokaren kontzientzia oso agotza dute. Eta preparatzen ari dira, ez da inongo dudarik, bere erresuma mantentzeko nahiz eta krisi orokor baten barnean ere. Orduan armatzen dira ideologiaz. Eta hor, gaur egunean daramate mendeko politika garbi bat, edonon jarrera irautzaile mantentzen dutenen kontra. Historia simple batekin, bortizkeria ingaizkita, non bortizkeria praktikatzen duena, ez da gehiago, sujetu humanua. Eta sujetu humanua ez bada, legerik ez da jentzat. Bakarriz, salbuespen legeak, kartzela, horren bezala, mendikua. Eta gazte horien gan bada, horako elkarte libertarioak, berdintasunak, horizontalak sortzeko oso gogo handia, eta oso gauza politak egiten egitera Euskal Herrian ere. Gero badute beste problema bat, eta inoiz beharko balitz, gure zaharrek bezala, violentzia hartzea, gure bizitza defendatzeko, eta izorratzekotan dago gaur egunean biziarekin, zapalkuntzak entzeko nola egingo genuke. Horda, azken partea, idazkietan utzi egin dudana, esan nahi baita, zanpatua, haizu bada, askatasunaren alde borroka armatua egiteko, honek ez du esan nahi, edo zer egiteko haizu denik. Gauzak egin behar dira, kanore estrategikoarekin, hau da, irabazteko, herriari sofrimendua kentzeko eta ez egitzeko, eta kanore etikoarekin, eta iraultzaileak izin dezake inoiz violentziara biki, jende xearen kontra. Askatasunaren aldeko violentzian, Engels egitatzi zuen bezala, jauregiak erretzen dira, baina txagulak errespetatzen. Hori ere buruan eritazkietan bada, kritika niko gogorrak behar bada, ez duz ustez egokiak egin dizkiet borroka armatua iraun arazi duten militantei, zenten ere ustez, momentu batean okertu baiziren bai estrategikoki, bai etikoki. Baina kritika hori egina izan da ikuspegi iraultzaile batengatik. Errespetu handi batekin haientzat. Eta etzaientzat, zanpatzaile nagusientzat. Kritika hori ere biziko balitz, eta nire ondoan egin hainbeste jende, hainbeste eskera bertzaleko jendea kritika horretan egila asko sufrituta. Horren memoria biziko balitz gori. Eta ala guztiz ere, Euskal Herriko egoeran violentziaren bidea aukeratu duten guziak, libre bagira, kalean, egindako kritikei erantzuteko,